behar bada, hala izango da, gauzatarako. Baina gure kasuan, bada zerbait. Bai. Bada zerbait 1984 ona izan ditugun gorabera guztien gainetik, zutik eta tinko segitzea. Horren beste lan, eta ilusio horrekin sortu genduen elkartearen irikiera, ospatzen ari ginela oso laino beltz batzuk etorri ziren gure herrira, izandako atxiloketekin. Egun haietan, 14 herrikide eraman zituzten. Tartean, Aitzagako kideak ziren batzuk. Batzuk, hoien artean, 20 urte eraman dituzte herrira bueltatzeko. Laino ilunak aipatzerakoan, zer esan Auzitegi Nazionalaren aginduz, itxiak egon garen 6 urtez. Eta zer esan, orain Euskal Herriko 100 bat elkarte bezalaxe gainean dugun beste laino ilun honetaz. Zer esan, espetxeratuak izatea zorion dauden kideaz. Hogei urte honetan baina, ez da dena horren iluna izan. Txoko honetan egindako lanek, beren fruituak ekarri dituzte. Bai herri dinamikan, bai hauteskundeetan, bai elkarte eta jende ezberdinen harremanetan. Baita gure artean ere. Lanak, bilerak, afariak, hitzaldiak, kantak, mustxapelketak, barrak, negar batzuk ere baita artean, parranda mordoskak. Gutako bakoitzak, oroitzapenean izango ditugu hemen pasatako une goxoak, eta jakina, ez hain goxoak ere. Bai ez? Aitzaga, aritza, zuaitza. Beste abesti oso ezagun batek dio, gu sortu ginen, enbor beretik sortuko dira besteak. Borroka hortan irango duten zuaitz ardaska gazteak, bai. Belan handi guztietakoa gaude Aitzagan. Aitzaga elkarteak intergenerazionala da, eta gaur egun gauden 150 kideen artean lehen aipatu ditugun zuaitzak ardazka gazteak ere baditugu. Zuaitza esaten denean ezin ahaztu sustraiak, eta jakina, enborra ere ez. Aitzagak sustraia non hartu dituen badakigu, herrian, usurbilen, Euskal Herrian. Geroa ziurtatuko duten adaska berrik hemen ditugu, eta enborra gu guztio gara. Hala ere, bada gure artean enbor hori ondo baino hobeto irudikatzen duen norbait. Amesten dugun Euskal Herria egunero eraikitzeko bidean urrats asko egin dituena, bai herrian eta baita Aitzagan bertan ere. Zatoz gure artera, Jesus Mari!